Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean. Arratsalde honetan, haien errepertorioko kantu ezagunenetarikoa izan zen. Zuek ez aspertzeko, arratsalde honetan. Sorotan bele errepikan Baionako harmoniarekin. 80. hamarkadako talde emblematikoa berriz agertuko da taula gainean asteburuntan Logagelan. Berez ez gaude talde osoa, falta dire taldeko beste bi, oraindik, baina guretzako oso berezi izan da, batez ere iparraldean beti izan dugulako nahiko jarraitzaile sutsua eta guretzako gore bat da honera etortzea. Azkenik ezagutu zaitu. Taldeak sekulako arrakasta bildu zuen duela 30 urte, pop-rock musikari kutsu irlandiar bat gehituz. Oso gazte ginen, ez genekien hori normala zen, ala etzen normala, eta gaur egun ere harritzekoa da eta oso hunkigarria guretzako jendearen horrelako erantzuna jasotzea. Asteburuntako kontzertua berezia izanen da, taldea Baionako harmoniarekin hariko baita, moldaketa berezi batzuei esker. C'est plutôt un défi parce qu'on n'a vraiment pas l'habitude d'accompagner un groupe comme ça. Quand ils sont sortis, voilà, ils ont mis des nouvelles musiques, des airs très entraînants et toujours des airs qu'on retient, qui restent dans la tête. Donc c'est vraiment un groupe mythique. Baionako ikastoletako gurasoek antolaturik bi emanaldi izanen dira larunbat arratsean eta igande arratsaldean, tokiak gelditzen dira oraindik Baionako turismo bulegoaren webgunean eskuragarri.